notoriz. Hartu jauna bihotzonez, zure herriaren eskaintza. Fedez, aitortzen dugun egia, zerutar sakramentu honen bidez, lor dezagun, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amos profetaren liburutik. Entzun hau zuek behartsuak zapaldu eta jende errukarria ondatzen duzuenok. Zeuen baitan diozue, noiz amaitu behar ote du hilberri jaiak laborea saltzeko, noiz larun batak garria salmentan ateratzeko. Neurria txekiagotu eta prezioak handituko ditugu, okerreko pisuak erabiliz. Garria utza dela ere zabalduko dugu. Jende zehea bilutan erosiko dugu eta behartzuak honetako pare baten truke. Jakoben ondorengoen ohorea den jaunak zindagi ez dituela ahaztuko beroien egintzan bestuak. Jauna, zena? Jesusek esan ziren ikasleei, gizon aberats batek etxezain bat zuen, eta hau, ondasunak alperrik galtzen ari zitzaiola salatu zioten. Deitu zion eta esan, zer da zuta zentzun dudan hori, emaidazu etxezaintzaren kontu, kargotik bota egiten zaituteta. Honela ziren orduan etxezainak bere baitan, zer egin behar dut orain? Nagusiak kargua kentzen dira ezkero. Aitxurrerako enaiz gauza eta eskerako lotxa egiten naiz. Badakit zer egin, kargutik botatzen dauten honetan etxean nork hartu izan dezadan. Deitu zituen bere nagusiaren zordunak banan-banan eta lehenengoari galdetu zion, zenbat zor diozu nire nagusiari. Hark erantzun 100 kuper olio. Etxezainak esan zion, ona zure ordainagiria, agudo, eseri eta idatzi 50. Gero, hurrengoari galdetu zion, zuk zenbat zor diozu. Hark erantzun, 100 anegagari, eta besteak orduan, ona zure ordainagiria, idatzi 80. Eta nagusiak txalotu egin zuen etxezain zuzen gabe hura, zuhurki jokatu zuelako. Izan ere, mundukoak zuhurrago dira beren arteko arazoetan, argitakoak berenetan baino. Beraz, hauxe diozuet nik ere, irabazitzazuen adiskideak bidegabeko diruaren bidez. Horrela, dirua maitzean, betiko bizilekuetan hartuko zaituzte jainkoak. Gauza txikietan fidagarria, handietan ere fidagarri da. Eta gauza txikietan zuzengabea, handietan ere zuzengabe. Bidegabeko dirua erabiltzen fidatzekoak izan ez bazerate, nork utzi zuen esku egiazko ondasuna. Zeuena ez duzuen aberastasunarekin fidatzekoak izan ez bazerate, nork eman benetan dagokizuena. Ez da morroirik bi nagusi zerbitzat ditzakeenik. Izan ere batak gorrotu izango du eta bestea maite. Edo batari men egingo dio eta bestea begitan hartuko. Ezin zaitezteke
jainkoaren eta diruaren morroi izan. Jaunak esana. Itun zaharrean, askotan agertzen da, bekaturik larriena bezala, edo larrienetako bat bezala, idolatria. Hau da, jainkoaren tokian, beste nolabaiteko idoloren bat jartzea. Gizarte arkaikoetan ohitura egoten zen halako irudiak sortzekoa, eta ura jainkoaren tokian jarriz idoloa deitzen zaio harri, eta idolo hura adoratu egiten zuten. Por ejemplo, el pueblo de Israel, cuando estaban por el desierto, habían salido de Egipto camino de la tierra prometida, mientras Moisés estaba en el monte Sinaí, quisieron hacer un ídolo para imitar como hacían los egipcios y crearon un ternero de oro y adoraban a ese ternero como si fuera Dios. En otros lugares, en otras culturas, tenían otro tipo de ídolos. Podía ser un toro, un cocodrilo, y lo ponían en el lugar de Dios. A veces también algún astro, podía ser una luna, una estrella, el sol, porque vamos a decir, la sensación que tenía el ser humano en esas sociedades arcaicas era que aquellos animales o aquellos astros eran más fuertes, eran superiores al ser humano, y entonces creían que eran Dios y los adoraban de aquella manera, sin darse cuenta que eran también criaturas del único Dios que ha hecho todas las cosas. Pero digamos que en esas sociedades arcaicas había esa tentación de crear ídolos. Jesús, en este Evangelio de hoy, nos habla de otro tipo de ídolos. Digamos, en nuestra época, al menos en el ambiente que vivimos nosotros de Europa Occidental, en este momento de la historia nadie tiene la tentación de crear un ídolo y adorarlo como si fuera Dios. Nadie tiene ídolos en sus casas o en sus pueblos, no. Pero Jesús nos quiere hacer entender en este Evangelio que la única manera de idolatría no es crear un animal, crear una imagen a la que adoremos como ídolo, sino que cualquier otra realidad que podamos poner por encima de Dios o al mismo nivel que Dios puede convertirse en un ídolo para nosotros, nos puede hacer caer en otro tipo de idolatría. Y en concreto en este Evangelio de hoy nos habla del dinero. No podéis servir a Dios y al dinero. Ningún siervo puede servir a dos amos, nos dice de esta manera Jesús, para no caer en esa idolatría del dinero. El dinero es necesario para vivir, pero lo tenemos que vivir como un medio, no como un fin. No es acumular dinero, no es tener lo máximo de dinero, porque Jesús nos quiere hacer entender que por un lado, por muchísimo que acumulemos, se va a quedar aquí, no nos lo vamos a llevar, es algo solamente pasajero. Además, el dinero, en alguna otra ocasión del Evangelio nos dice, es inseguro. Viene una crisis, viene un corralito, viene lo que sea, y uno ha podido acumular mucho y de un día para otro desaparece. No es algo totalmente seguro. Y por otro lado, nos quiere hacer entender Jesús la importancia que tiene el poner a Dios por encima del dinero, ganar el dinero honradamente, vivir con generosidad, ayudando a los necesitados, compartiendo con los que tenemos alrededor. Eso crea en el corazón una alegría mucho más fuerte que lo que puede ser tener un imperio, pero porque la amistad, la honradez, la generosidad, el ayudar a aquellos que necesitan es algo que llena mucho más el corazón. Y eso quiere Jesús que lo hagamos poniendo a Dios en el primer lugar, por encima del dinero. El dinero sí está bien, pero como un medio, y necesitamos el dinero para vivir. No nos está diciendo Jesús que el dinero sea malo, como no eran malos, no es malo un toro o un cocodrilo.
cuando se hacían como ídolos. Pero tenemos que darnos cuenta que Dios está por encima de todas esas otras realidades. Hori da, Jesusek nahi duena guk uler dezagula. Jainkoa lehenengo tokian jarriz, gaineko errealitate guztik askozaz ere modu egokiagoan eta egiazkoagoan maitatuko ditugula. Horixe da, berak guk ulertzea nahi duena. Eskatzen diogu bada Jesusi, bere hitzek argitasuna eman dezaigutela eta jainkoa beti lehenengo tokian jartzen saia gaitezela. Mundu hontako errealitate guztien gainetik. Bai ideologiak, bai mundu hontako edozein gauza material, bai bestelako idoloak eta baita diruaren gainetik ere. Sinisten dut jangoiko eta guztidun, zeru lurren eginea. Sinisten dut arentzune bakar Jesu Kristu gure jauna, Espiritu Santuaren egitez, sortu eta Maria Birjinean jaio zena, Pontzio Pilatoren epean ekaldua gurutzean intzatua, hila eta obiratua izan zena, infernuetara jaitsi eta hirugarren egunean, hilen artetik piztu zena, zeruetara igo eta jangoiko aita guztiunaren eskuinaldean jarririk dagoena, handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizia. Eta egin ditza orain gure eskaria. Eskatuko dugu berezikin bakearen alde. Munduari begira bat eginda, ohartzen gara, zonolako errak, ze sarraskiak, ze gorrotoak, ze gatazkak ikusten ditugu non nahi. Eskatzen diogu jangoikoari bihotzak aldaritzala, bakea, justizia eta elkartasuna nagusitu daitezela. Eska dezaiogun jaunari. Jaunak bere baitan hartu eta handik gure egin dezan, eska dezaiogun jaunari. Entzun aita ona bihotzez egiten dizkizun eskaria Jesu Kristo gure jaunari bitartez. Amen. Oh,
bidez lor dezagun Jesus Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Gora bihotza. Jauna, aita guztiz, santu, jangoiko ahal guztidun betieko horri. Zuganik dugu bizitzea, mugitzea eta izatea. Eta gorputz honetan bizi gerala ere, egunero sentitzen dugu zure maitasuna, eta betiko biziaren hasiera ere badegu. Eta Jesus, hilen atetik piztu zuen espiritua lehen doai dugunok, badugu itxaropen betiko salbamen izango dugula bazko misterioa. Horregatik guk ere, aingeru guztiekin batean goresten zaitugu, pozez beterik abesten dizugula. Santu, santu, santua, dira guztien jainko jauna, zerurura beterik dauzka, zure Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman ziren esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Era berean, afarondoan kalizaturik berriz eskerrak emanez, bere ikaslei eman ziren esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egiztue hau nire odolari. Hau da sinismenaren misterioa. Oh
dugu Kristoren gorputzen odol hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure giza. Eramazu maitasun osora, lehon gura eta zenduarekin, eta gure ondoko hartzailekin, eta elizbarruan bataiotuak izan denak, eta Jesusen jarraitzaileak deitzen denak, eta igandetan biltzen garenak, bere hitz horren aurrean, gaur bezala, izan dezagun birtute handi hau, entzuteko Jesusen hitza, eta bakoitzak bere moduan bizitzeko bere lekuan. Izan gogoan duguna, pizteko itxaropenean joan diren bidertzen ideak, eta hau jartzen du itxaro ezkurra zure aurrean, hartu zure etxean. Errukizak izkigu eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitugu Jesu Kristo zure seinaren bitartez. Honen bitartez, honekin eta honetan, zure jaikoa eta guztitun hori, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta intza guztia, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Sorbatzaileak agindu eta erakutxiari jarraituz, beldur gabe esan dezagun. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egiteri zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur, egunontako ogia, barkatu gure zorak, guk ere gure zortu nahi, guardatzen diregu bezero. Eta ez zuten kamina eraman, baina atera gaitzazu gaiztetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emaiguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den, zai gaudela. Zureak Jesu, errebetza, zurea ospe, ta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zure semana apostoluei bakea guztien dizuen ere bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emain zure elizaren bakea, eman batasuna. Errege biziko izera gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren bakea beti zuekin. Baina zure bakea ekarri. Agoiko, dutxo, uzten zen bizkutunduko pekatua, errege jauna. Agoiko, dutxo, uzten zen bizkutunduko pekatua, errege jauna. Agoiko, dutxo, uzten zen bizkutunduko pekatua, emain duzu bakea. Una hemen jangoiko, dutxa, una
munduko pekatuak kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maila deituak. Jauna, ni ez naiz inor, zure etxea altxatzeko, baina esazioiz bat eta saldatuko naiz. Egin dezagun otoitz. Indar berriko jauna, etengabe zure laguntzaz, sakramentu honetan janaritu dituzunak, ospakizunean ez ezik bizitzan ere, zure salamen egintzaren fruituak jaso ditzaten, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Dakizuenez, oan ja datorren asten, ja bukatuko den bere parroko aldia, 29an, manoa Erromaldera, el lunes 29 ya tengo clase en Roma. Mañana cogeré, iré en avión a clase, con un avión, y llego directamente a clase. Estaré unos meses en Roma para hacer los cursillos de doctorado, para preparar el doctorado de Derecho Canónico, pero luego ya volveré ya a Donosti, a la diócesis de Donosti. No estaremos lejos, ni físicamente ni espiritualmente, todavía más cerca espiritualmente que físicamente, y sobre todo, pues eso, agradecer, aunque gracias también a Paco, que viene aquí cada domingo, y para nosotros es una ayuda grandísima, y bueno, y todo lo que hemos estado, eskerrik asko guztioi, bihotzetik, eskerrik asko, eta importantena, beti elkarrekin, elkartuta segitzea. Jesu Kristorekin bat eginik, aurrera, zuek eutxi, gauza edarra da, hemen daitezuen taldetxoa, eta pasau du nola Jesusen fedea ustea, eta iganderoen elkartzea, eta oso gauza edarra da, eta eutxi horri. Jaun zuekin,